Hitzaldi baten, apurtxo bat, izen da euskal selekzioaz negoeri, egoera politikoe, a ber ze gaztiek eta ze kontzientzia, eta horren inguruan ibili gara baiten. Kirola gaur egun nik uste dut dela gaztietan da edozein zeretan klabe bat, eta kontzientzia aipatu du pilo bat lehen gure txarla horretan. Kontzientzia azken baten, gaur egun hartu bide euskal kontzientzia galtzen dabien gauza bat da, batez be gaztietan, hori da aipatu dune. Eta kirolien hartzie, nik uste dut erreferente batzuk topa diela, euskal erreferente potente batzuk, kontzientzia hori hartzeko kirolien, baina kirola ardatz hartute apurtxo bat izan dela gizartera, kontzientzia, euskal kontzientzia hori, kirolaren bitartez, baina orokorra izan dauela. Ba, lehen aipatu apurtxo bat, da nik hortan asko zertuot, gaztie da die, gaztie die klabie hemen, giltza gaztiekie, kontzientzia hori galtzen badabe, azken batean gaztiok, jende gazte horrek enbidea berreskuratu kontzientzia hori. Ni ta Ibai egon apurtxo bat hor nagusi da guk kontzientzia hori ja garatute dugu, guk ez dugu zerik. Baina uste dugu gurek lehen aipatu du, giltza dela gaztiek zozela kontzientzia hori garatzea eta injarraikie beti gora. Ze kontzientzia hori ez dauenien, edo Iartek aipatu du be bai, ez dauena gure kontzientzia hori hartzi edo ez dauena gure ez dauela hartuko, argi dau. Eta, bueno, erreferente batzuk aipatu duzu bai, de erreferente bat dau, bai kirolie, batez ere kirolien, ez? Telebistan zer ikusten da, sare sozialetan, erreferente horrek bada, kontzientzia hori pizteko batez ere gaztietan, ba, hauxe izen bidau. Ba, euskal kirola, gu pentsatu euskaldunok orokorrean beti izan garela, ez du esan ezberdina, baina euskaldunak. Orduen, kanpora begire, be hori isladatu dian gauza bada. Azken baten, gu lehen pilota aipatu du asko, ba, gaur egun dagoelako euskal selekzio pilotako eta apurtxo bat hor. Ba, euskaldunek euskaldune ga, eta gure, ba, pilota euskaldune bada, kanpora begire, izen izan bi da euskaldune gaela eta guri dala, eta edozein kiroletan uste dut gu garela kulturalki eta ezberdinen garela, gaur egize da globalizazio honekin, gabezela apur bat Espainiartzen asko, baina gure kultura, gure oso ezberdinen gara, eta kirolan bitartez erakusi daike mundure, ba, hauxe, gu euskaldune garela.